12. urtez, Ibarrako Langostino moto elkarteak motofesta antolatu du alegian. Bi egunetan zehar hainbat motozale gerturatu ziren festara. Bazkariak, ibilaldiak, jolasak, asko izan ziren elkarteak antolaturiko ekintzak, eta urteroko moduan jende ugari erakarri zuen bai bertakoak baita kanpotik etorritakoak ere. Beste urte batez ere, Langostino moto elkarteak gaurkoan festa antolatu du. Ja Ibarrako plazan ez duzu egiten, baina hala ere Ruta 33 honetan egiten jarraiten duzu, ez? Bai, bueno, Ibarrakoa garanez, Ibarran egin dugu, dela urte batzutan, baina arazo batzuk direla eta udalarekin, utzi genuen Ibarran egitea, eta hemen eskaintza bat egin ziguten, da hemen gaude, beste behin. Jende asko aurten? Bai, bada jendea, bai. Eta bertakoa dira, ala kanpotik ere etortzen da jendea? Denetari dago, kanpotarrak kasi dira gehiago bertakoa baino. Eguraldia lagun izan duzue, nahiko zorte izan duzu ikusita aurreko egunetan eguraldi txarra izan duzue. Bai, ikusita ondo dago, giro ona dago, ez dago soberoa ere, baina ona. Lan asko du guzti hau prestatzeak? Bai, bere lana badauka, organizatu behar dira ekintzak, taldeak, eta badu bere lana, baina gustora egiten dugun goz bada. Ikusten dugu orain jolasetan zabiltzatela, maina aldetik nola da jendea? Badira batzuk, ez dakit, entrenatuta etortzen diren edo ez, baina badute bere entrenamentu txiki bat bezalako. Hemen adina garrantzia du, ala hemen ez du inportazioa adin duzun parte hartza duzula. Ikusi dugu ere ume batek parte hartu duela eta egia esan irabaz egin du bere proba. Bai, hemen adinik ez dago, hemen nahi duenak parte hartu dezake eta esan dezun bezala, sumutxo bat atera da eta bere motorrarekin, ja hasi da lehenengo txapelketa irabazte. Drunk and weary